Kaixo, ni Ezekiel naiz, 14 urteko nerabea. Etxeko mutil bakarra naiz eta nire arreba handiarekin Maria eta amarekin bizi naiz. Txikian nintzenean aita etxetik joan zen. Hauek etxe, Ola, Leon eta ni Ezekiel gara. Nire lagunak Ros deitzen didate. Aizu eta zergaitik ez dugu egiten apostu bat. Nork ematen dio lehenengo musuan eska bat, lehenengoa irabazle izango da. Etxek inor espero ez zuen sekretu bat dauka. Elena gustatzen zait, txora-txora nauka eta elkarrekin dan bat egitea tokatu zaigu Elenaren etxean. Berari Leon gustatzen zaio, baina bere mutil dagoen izatea eskatu dit Leon jeroz gor jartzeko.